antzerki bat ikustera. Eta zergatik gaur antzerki bat? Gauz egunda ba? Gaur korrika txika da? Eta horrexegatik, bigarren mailakoek sorpresa txiki bat prestatu dizuegu. Bai, prestaudete? Asko entrenatu dugu eta oso urduri gaude. Bai, eta zuek, forma lehongo esate baietz? Urtarriaretik ona prestatu dugu gaurko ikuskizuna. Urduri gaude oso eta zuen jarrera paregabea izango dela. Espero dugu gaurko izian eta magikoa izeneko antzerkia egingo dugu. Gatoz zuen lan hau aurkeztera zuen gustokoa izatea. Espero dugu akimadakigu zuek ere gure antzerkia ikusteko gogo zaudetela, baina isiltasuna gota eskatu nahi dizuegu ipurdia lurrari itxatzea egon behar dute. Entzun arretaz antzerkia eta txalotu gogo zuekin guztio. Baserri batean bi baserritar eta haien animaliak. Bizi ziren baserri hartako animaliak nahiko zelebrak ziren. Nik berriz zoitzen gauzetan kantzone ditut. Txioka egin nahi dut. Txio. Bai, soni polita. Hau posta. Panili barregarri zaudetela iruditzen zain gero. Zuek barregarri sortzen duzun iskamera.
ahots berriekin, baina begira zer gertatu zen baserrian hurrengo gauean. Ederki guztiak zo daude. Ez bai ikusten zen baserria zesteko bertako libuetan gauza guztiak laguntzak egiten. Bai, bi jarri beharko dugu dena irakurtzeko. Begira, Akabo txakurra ikusi baditu. Orain guztiak esnatuko ditu. Eta gurgura puntutakoa etxorrei. Miau, miau, miau. Zer kontra egiten du txakurro honek? Zagila zeila portu honek esnatuko du. Ja, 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 zankarik egiten ez dakien txakurra. Nahian ez duzla gutxo bat amaitzeko, ja, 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 ja. Lapurra ikustiz jaugotu ondoren gau herrian ale egin zuten. Egun zentia aldu zenean larraren txanda iritsiz. Maritxu, jaitzeko orduan da? Ez partita, ez da lezu ontako lurantzuten oraindik gaua da. Bai gau luzea, Maritxu. Tira, aprobetxatu eta gintzulok bizkat gehiago. Lan asko dugu eta bera. Maritxu, nik ezin dut logoiagorik egin, altxe egingo naiz. Zurekin jaikiko naiz. Baina, zer da egun argia dago? Zehar noa. Ontzagunez pulukatzutea. Maritxu, begira izain ordu dena, latxaileko iruak dira eta. Latxaileko iruak eta zaigatik ez emotre gaitu ontzak ez natu. Goten oiaren guztia. Nik entzuten dudan entzuten duzu? Zuk ere, Maritxu? Kukurrukurik ez dakien oiarra dugu. Zertarako nahi dugu gaurrelako hilarrik. Alde gura baserritik. Eta ez ditzuli kukurrukurik egiten ikasi arte. Haien Maritxu, haien nahi lapurrak egon dira gura baserrian. Zer diozu horrengan, zer duzu horren? Lapurra, gauean, logoz egitatean diruaren kutxa eta limitxena lapuntu dizkibute. Gauean, eta zergatik ez dugu entzun txakurraren zauka. Lagun, ez horrena. Zergatik ez dituzu lapurak bildut eta gu esnatu gauean? Miau. Nik entzuten entzuten duzu? Zuk ere, Maritxu? Zauka egiten ez dakien txakurra. Aldo gura baserritik! Eta ez ditzuli zauka egiten ikasi arte! Egunarietan feria zegoen herria. Bertako eta inguruko herriko animalik gabe zeuden feria. Herriko zezenaren aukeraketak egiten ari ziren. Epailea eta zezen erduena baserriz jaten ziren zezen guztiak aztertzen. Irabazlea izendatzeko asmoarekin. Badakiko herriko zezen hoberenaren txapelketaren garela. Bai, laguna, zezen mukero daukagu. Tira, ikusetago. Eta Etorri hona zezen txintxu.
Arinak eta bihartua. Zerua eta indartua. Primerakoak. Zorroz, zorrozak. Tio, ez digute emango baina. Barakit zer egingo dugu erabiltzeko berria emateko. Hurrengo egunean hiru animaliak zaurien etxera hurbildu eta atea jo zuten. Pentsatu ere ondo barregarri zaudete orain, urzipakean lotarakoaz. Zoazte bikutara, lotarakoaz, horrela zogo behagitenik. Az baina maragu. Animali guztiz baserrira bueltatu ziren, eta honela norberaren izaera deusarik baliotsuen ezela konturatu ziren.
magikoa, antzerkiko pertsonaia kontalaria,